Bueno, kaixo, gaur errezeta barri batekin nator eta ingut talo bat. Talo samur bat. Nik nire kasuan Lasturren ikasileko errezeta bat erabiltzen dut, baina bisita bat indebena eta hoxe erabiltzen dut. Bueno, esplikaukot osagaiak. Hartu uruna, ura, temperatura naturala edo hotza esentzat, gatza, gure kasuan txistorrakin beteku, gero biaku, sartaina baitalu eiteko eta txistorra eiteko, edo kasu honetan nik txistorra ingot sartaina eta talu ingot plantxa baten. Aparte, biur telatxoak. Tela honetan, hau umeldu ingu eta talua zabalduko hemen gainean. Gero hemendik zuzenean plantxara. Bale, nik 100 gramo uruna pixau dut, da begi ziten dan gauza bat, baina pixau inot hola jakiteko zenbat talo urtengo sekun kutsi gora bera hemendik. Gatza pitimat gehituko xau. Eta oso poliki ura. Oso poliki. Eta hau nahaztu bihu, euki arte pelotatxo bat plastilina antzeko bat edo. Bueno, orduan urringua, telia dakot hemen uretan, umelduen jot, eta hoxe erabiliko. Talu egiteko. Zetako ez deixen pegau. Eta hartuko mazian erdi bat edo. Eta poliki fangora zabaldu bat. Guretzat berdin dira astea eta jaia, lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Argitzagun eskuan giltza eta laia, gariz eta burdinaz lantzeko bizkaia. Guretzat berdin dira astea eta jaia, lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Gutxi gora bera, Gura bera, zaiatu emoten da hori konformia. Eta hon, talua plantxara eta txistorria sartainaga. Zer garen ongi izan gaitezen ezagun, herri langile nekazaria ala defendi dezagun. Herri langile nekazaria ala defendi dezagun. Guretzat berdin dira astea eta jaia, lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Artizagun eskuan giltza eta laia, gariz eta burdinaz lantzeko bizkaia. Guretzat berdin dira astea eta jaia, lana bihurtzen dugu kantatzeko gaia. Nuestros deseos, nuestras quimeras, nubes de sueño suelen ser, y el tiempo loco se nos escurre en un querer y no poder. Si
si acaso un día de ese destino somos capaces de volver. Agua de suerte, agua de vida, agua de parto va a llover. Agua de suerte, agua de vida, agua de parto va a llover. Bueno, taldua prest, istorra prest, eta portatu, Bide honetan baldin bagoaz jakin dezagun zergatik zin egin behar dugu zintzoki bakoitzak du. Eta hau beteleke, txoixua, urreazpikua, irubixarria, jamon jorgazta, txokolatia, meriendaiteko baldin bada, dozer gauzakin. Honein, Zinezte gabek berriz nere